Gernika Lumoko udalak bere lehen txakur parkea jarri du martxan Mertzedetako kalean 500 metro kuadroko azalera duen eta jolasak dituen gunean. Gernika Lumoko udalak urratz esanguratsu egin du txakurren bizikalitatea hobetzeko, Errenteriako Mertzedetako kaleko lehen parkea inauguratu baitu. 500 metro kuadroko espazio berri honek txakurrek ingurune seguru eta abegikor baten jolastu eta sozializatzeko aukera ematen du. Eta horretarako dago diseinatua. Aisialdirako gune honek iturria du, bankuak eta argiztapena udal langileek eraiki dute. Guztira 9.420 euroko aurrekontua du materialetarako, seinaletarako eta jolasetarako. Ekimenak udalak maskotekin duen konpromisoa azpimarratzen du. Bereziki kontutan hartuta Euskadin, herritarren 92% txakurra dutela maskota gogokoena. Erkidegoan 105.667 txakur daude erroldatuta, hau da 21 pertsonako maskota bat, eta Gernika Lumon 800 txakur baino gehiago daude. Parke hori horrelako maskoten aisialdirako espazio egokien eskaria gero eta handiagoa delako ireki da. Eta Santa Luzian beste eremu bat eraikitzen hasiko direla aurreratu du Gernika Lumoko udalak beste plan baten barruan kokatuz. Ahalegin honen helburua ez da bakarrik txakurren beharrei erantzutea, baita herritarren eta lagun animalien arteko bizikidetza harmoniatsuagoa sustatzea ere.